Euskal Herriaren kontakizun sentikorra arteak eta kulturak baino ezin dute egin. Euskal arteak lenguaia asko izan ditzake, baina hizkuntza bakarra du, geurea, euskara. Azken urteotan, faktore desberdinengatik atzerriko hizkuntzetan egindako kultura nagusitzen ari da gizartean. Eta egoera horri erantzuteko asmoz, Udalbiltzak Geuretik Sortuak proiektua sortu zuen. Euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta hedapena sustatzen dituen zirkuitu nazionala. Jatorrizko herrira itzultzen diren 3 pertsonaien istorioa da, eta arrazoi desberdinengatik itzultzen dira herrira egun berean. Orduan bakoitzak bere arrazoiak eta bere egoerak eta esperientziak mugituta ibilbide bat egiten du herritik, badoaz bakoitza leku desberdinetan etortzen zaizkio oroitzapen desberdinak edo bizitzako esperientzia desberdinak eta hola doaz amasabiagonako gauzak azaltzen. Ostantza izena du nire narrazioa. Hau da, modu literarioan kontatu, nola bueltatzen den 40 urte kanpoan pasa ondoren, bere herrira errefuxiatu politiko zahartu bat. Ipuinak oinarrian edo daukana memoriaren gaia da, baina memoria oso modu ez intelektualean kontatuta. Eta orduan historian nahazten ditut memoria individuala, eta bestetik saiatu nintzen sartzen ere memoria kolektiboaren elementu batzuk. Bonbon Beltz da Xuberoan sortua den antzerki talde bat. Harriminak du izena, zerikusia dauka zuloarekin. Harriaren zuloa, herriaren zuloa eta gure zuloak. Badirudi etiketa bat badela, etiketa bat, bi etiketa. Horietak bat berdela aukeratu, bizkarian pegatu eta horren arabera bizi. Hemen pixkat iragana eta oraina gurutzatuko zaizkit. Irautean merezi duen nararen bila ere banabil, aspalditik. Eta idazkera aldetik, puzzle antzeko bat izango da. Da puzzle hortan ahots desberdinak batuko dira eta tartean bidaiariaren begirada eta ikuspuntua. Azken filmaren zuzendaria eta lehena izan da nik idatztako, hasieratu. Banuen olako ideia bat, pertsonaiekin hasi nahi nuen, giroa ere, prozesuan badira etapa hainitz eta etapa bakoitzetan hainbat gauza. Eta azaroan grabatu dugu eta gero zonbait aste muntatzeko eta postprodukzio osoa egiteko, beraz urte bat. Lehen aldia da Udalbiltzak kultur arloko proiektu bat garatzen duena. Honekin, euskaraz sortzen eta hedatzen den artea bultzatu nahi izan du. Zehazki, euskaraz sortutako literatura, zinemagintza eta antzerkia sustatzea izan da proiektuaren helburua. Eta horretarako, sormen lanak egiteko egonaldiak antolatu zituzten sortzaientzat, Euskal Herri osoko hainbat herritan. Honekin guztiarekin esaten nuen, protagonista emakumea da. 25 urte lehenago egon da herrian, ezautzen du tokia. Orduan zertara dator. Eta orduan esan, torri behar du, derrigor zerbaiten bila. Baina, gustatzen zaiten, zerbaiten bila etortzen ideia hori, baina nola ez aitortzea bere buruari zeren bila dator. Gure kasuan guri tafaia egokitu zitzaigun, oraindik idazketa prozesue hastea, kasik tafaian hasi genuen. Orduan, behaiekin harremana itiek, ikustiek zer izan, horre danak nolabait gure kasuan behintzat eragin genuen ideia eta ze historio kontan nahi genuen, baina ikustiek zein izango zen gure espazioe, gure kasuan behintzat eragin zuzen aukizun gidoie sortzeako orduen.
nik historia kontatzen ditut. Erabiltzen dut hitza eta marrazkia. Diot hori da nire lana, informazioa hautatu eta erabakiak hartu eta galbaea. Eta hortan uste dut asmatu dugu da, ez informazio gehiagik jarri, ez itotzea. Ez nuen gehiagik desbideratu nahi, gaia zen ura eta emakumea. Denok ditugu adultasunak, baina batzuek leku gehiago uzten diete beste batzuek baino. Gure obra da bilagunei buruz, eta zentratzen gara batez ere sexualitatean, eta batez ere ez gaitasuna ditugun pertsonen sexualitatea edo afektibitatea nola bizi dugun. Guztira, 26 sortzaile hautatu zituzten. 16 idazle, 5 zinemagile eta 5 antzerki konpainia. Euskal kulturgintzako izen ezaguna batzuk, izen berriak edo horren ezagunak ez zirenak beste batzuk. Idazleak ez dakiz zer idatziko dauen. Dakiena da legeak betez idatzi behar dauela, eta legea gero testuago datoz. Beraz, sartu dut lota, sartu dut zirgarien bidea, herriko etxeko presondegia, eta guzti hori sartu dut, eta legin du naiz Bizkaia eta Baiona artean, Baiona Lapurdi artean zubi hori egitea. Hementxe gaude Heresia proiektuarekin. Ta asmoa da, dolu herrituetatik abiatuta, dolu ikuskizun bat egitea. Ez da ohiko dramaturgia bat izanen, non pertsonaia bat dagoen eta bidai bat egiten duen edo zerbait pasatzen zaio. Bere pertsonaiaren berezitasuna da, berak ez duela fitxik senditzen, emoziorik edo ez duela. Aldiz, kriston emozioak eragiten dizkiela entzulei, eta noizbait bere musika biraren batean hona etortzen da lakaretzura. Gure historiaren atzean zegoena zen, lan prekarietatearen inguruko hausnarketa bat eta bideojokoaren simbologiak eta erabilita satira antzeko bat ikia. Eta ben izan da oso esperientzia desberdina sortzaile bezala, zen normalian labur metrai bat iteko, orkesten dozu gidoi bat, gidoi itxi bat, eta grabatzen dozu, esauketan dozun leku batetan. Kasu honetan izan zen serotikan eta herriarekin lankidetzan. Hobe duzu espabilatzea. Sortzaile bakoitzak 3 astera bitarteko egonaldi egin zuen bere bizilekua etzen herri batean, eta 16 ipuin, 5 antzezlan eta 5 film labur sortu dira egonaldi horietatik. Mexikoko pertsonat jarri nuen, gero ateratzen dena Izaro izena duena, baina Izaro gezurrezko izen bada. Eta orduan, etortzen da programa horrekin, azkenean gara bere aurrekariak ezagutzera, nondik datorren, nola den beretia, eta programa hori da. Baina kontua da, etorri bezala, egon behar duela artista bat edo norbaitek, bidai hori registratu behar du. Proiektua Arnasa deitzen da, eta filman oso film intimoa da, bi gizon arteko erlazioari buruz, Aitona eta Iloba direnak. Joan zanetik etzipena baserrira. Baina beti kontatu ditut, idatzi ditut ipuinak gauetik ikusiak. Gau metaforikoa edo gau erreala. Beraz, gau horietan, historia individual eta kolektibo horien bilduma bat bezala egiten du. Talde nafarra gara, Jartzunen gaude, Trapuzikinak antzerki lanarako sorkuntza
egiten, geuretik sortuak eta udalbiltzari esker. Gure sorkuntza prozesua horren inguruan joanen da. Hau da, ze gauza gertatzen ziren garbilekuetan, emakumeak elkartzeko leku ez misto bakarretan, erlijiosoak edo ospetxaren dute. Sortutako lan horiek erakusteko zirkuitua ere osatu dute ondoren, egonaldia egin duten herri guztietan. Eta negia izan da gure peneko zein. Egon nintzen lehen urteko udan, uztaila bultzat irailan, hogeita bat egunez zertan, hango jendearekin, segituan kontatu zidaten ikutinaren esperientzia hura, ez? Hortik hartu nuen idea eta hortik izan da dena, ez? Eta pixko bat, nortasun bat teiatu da, ez? Irudikatu nuen. Josu Martinez naiz, bilbotarra, zinema munduan zenbait dokumental eta filma labur egin ditut. Asmoa dut urri hontan, hemen Baigorrin filmatzeko hitzak deituko den fikzio labur bat. Zer dun? Hirugarrena dun. Qu'est-ce que c'est? Historioa da, bi aizpen bidai bat da, ez? Baina, doluaren bidaia. Ama galdu dute, eta bakoitza dauka halako gabezi bat. Eta hori pasarazteko izango dute laguntzaile bat. Gainera kapitulo bakoitza aizpa batek kontatzen du. Lana honen izena bidaide da, eta nahi dugu pixka bidaiatu herriz herri bertako kulturgile anonimoen inguruan hausnarketa bat iteko. Tarrabia eta uhartea etorri ginen, eta herria bisitatziaz gain, herriko historia pixkat ezautziaz gain, kulturgintzan parte hartu zuen pertsona desberdinak elkarrizketatu genitu. Eta idea hori izan zen, xamurtasunaren historia kontatzea. Xamurtasunan inguruan egin izan dut beste proiekturen bat ere, da gai bat asko interesatzen zaidana, ze da niretzako bizi kalitatearen klabea da, edo kodea. Gai bat etengabe atatzen zen memoria historikoa. Gerra zibilean guruko kontu asko dauzkete bilduta, eta iruditzen zitzaidan, nahiz eta eskantza bat izan, nahiz eta gordina izan, goizetik gaua emakumeen herri bihurtu zala, sartago bat, eta horrek bazekarrela beste histori posible bat. Daniel Lauzirika Erkiaga naiz, eta geuretik sortuak proiektua parte hartzen ari naiz literatura arloan. Nire egitekoa da narrazio bat sortzea, edo ipuin bat, edo novela labur bat. Zer espero dudan hemendik irtetzea? Azken finean herriarekin lotura izango duen narrazio bat, eta herriaren izaera nolabait harrapatu dezakedan neurrian hori ere islatzea. Garazi Aldizua naiz, santurtziarra, idazlea, mikromitologiaren inguruko proiektu bat egin nahi nuen, eta izan zen Leitzara heldu eta ikusi eta harritu harriak duen presentzia horrekin, ez? Beraz, harriaren kontakizuna nahi dut. Literatur lan guztiak liburu batean jaso dituzte, 17. Aidanez izenekoa. 5 film laburrekin, luze metraia osatu dute, 5 teilatu. Eta 5 antzezlan zoragarri ikusteko aukera ere izan dugu. Sex berdinak, trapu zikinak, bidaide, harriminak eta heresia.